Ahotsa.info. Ikerketan ez sartzeak exigitzen dugu. Alde batetik, ez dagoelako bermerik eduki hau ganoraz landu den anerralitatea kontuan izan gabe egin da aurrera. Selektibitatearen aurrean izan dugun kontrako jarrera eta hartu dugun kontrako jarrera eta kontrako ekintzak, ze pixka bat uste dugu Nafarroko gobernuak zein Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak izan gaituela ez jakintasun permanente batean eta ez digula kontuan hartu erabakiak hartzerako orduan. Eskatzen diegu gobernuei gurekin esertzea mai batean, ikasleon eta irakasleon baldintza duinak pixka bat bermatzea, baina gurekin adostuta. Uste dugu egoera honetan, pandemia egoera honetan, hezkuntza komunitateak inoiz baino gehiago batuta egon behar dela, batasun bat izan behar dugula guztion artean, eta selektibitate eredu honen aurka borrokatu edo aurkako jarrera bat erakutsi behar dugula, ez. Aterketa burutu alizateko, goian aipaturiko neurriak aplika daitezela exigitzen dugu. Gora ikasleon borrokatik abian jarri da dinamika bat, Faxel lelopean jardungo duena, eta bueno, pixka bat, hori, deia egitea ikaslei, gaztei, pixka bat gurekin bat egitea eta gurekin borrokatzea sistema hau eta pixka bat gure ikasleon baldintza duinak aldarrikatzeko, ez?